Aritz Rekondo eta Eren Etxebarria, nahi usulgo gazte mugimenduko kideak zarete. Zuek pandemia garaian ja gogoeta sakon bat egin zenuten, ez da? Hortik dator ja zuek egin duzuen lanketa hundietako bat, ez da? Bai, hori da. Gu etorre usulgo ernaiko zaldetik, eskerrik asko gomitagatik. Pandemia osteko momentu batean, abiatu gendun, gaztion osasun mentalan inguruko dinamika bat azaldu asmoz, bai dinamika bea, baina baita bat dinamika bere oinarrian zituen arrazoiak eta hausnarketak eta pixkat bertatik eratorri genituen begira ezberdinak ere, ez da. Igual, zaintza egin da asko aurretik ere eta zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatu izan du mugimendu feminista momentu askotan. Eta guk igual, ez hain publiko, baina bai alor komunitario hortatik motibatuta abiatu genuen dinamika. Orduan, pixkat gure izango da, azaltzia zertan aurrera. Orduan, pixkat, testu inguratu asmoz, edo nondik abiatu genuen guzti hau erarazi asmoz, bai gako batzuk emaneko genituzkela ondo ulertuta gelitzu da ezta. Genekan alde batetik gaztion osasun mentala, baina orokorrean gizartean ez, osasun mentalan krisi lotutako kezka, pixkanaka ez da bida publikorak geroz eta mugindartxu ateratzen aizalako, olako percepzio edo analisi bat itxegin duen, ezta? Uste gendu, tabu izatetik lehenengo lerro hortara, ez? Pasatzeko transizio hortan, bai egiten zala begira marko zehatz batzuetatik, eta gu ez ginen oso konbentzituta marko hiek egokiak zian hortan, benukan hor, nola betxeko deserosotasun puntxu bat, ezta? Bigarrenik, uste gendun belaunaldi bezala, berezik kolpatze gatun krisi edo elementua dela osasun mentalana, askotan kanpotik esan zegula, gure belaunaldian ezaugarri bat dela osasun mentalan egora ahul bat edo gabezia bat, eta pixkatan nahi genuen baita ere hori zalantzan jarri, askotan autopertzepzioetan ere jaera egiten zula ikusten genuelako, ez da? Hautasun sentsazio batetik gaztetasuna bizi genuela ikusten genuelako. Eta, hirugarrenik, komunitatearekiko ardura horretatik arabiatu gendun, ez da? Gure praktika politikoa, gure militantzia feminista zeharkakotasunetik, eta gazteon landa bizi balintza duinak lehentasunezko helburu dira beti ere, eta konbentzituta ginen, gai honi publikotasunetik erantzun berretze dela, baina erantzun gizun kolektibo bat ere bagenukala gazte mugimendutik, gazteo zituzen behar eta nahi hori entzun, eta behintzat, eraztatik eragiteko, eta erantzun txikiak hipotetikoa balimadi ere, planteatzen hasteko, orduan ardura hartze hori ere bat zeukan. Baina pixkat hau bukatzeko, nahiko nuke garbi utzi marko azala kezka hondina sortzen ziguna, osasun mentalan krisiai begiratzeko zeon marko konbentzionalak, gure ustez marko liberala izango litzatekeena, eta hori ulertzeko pixkat hiru puntu problema dizutu nahiko genituzke. Alde batetik, individuan eta norbanakoan gain jartzen den arreta, baino bakarrik horretan askotan, eta ikuste genuen dimentsio kolektibo pila bat aztutzen ziala, osasun mentalan krisia ulertzeko momentutan. Uste genuen baita ere termino paliatibotan hitz egiten zala konponbidez hitz egiten genunetan, hitz egiten da baliabidez, hauek publikoak dian, pribatuak dian, zenbateinokoak izan beharko luketen, nun egon beharko luketen, baino ikuste genuen aldiz, jatorrian ez dela inbeste harreta jartzen, edo zianek hilagintzat hori modu egoki batean egiten, ez da, eta guk kritika estrukturala batzun eta jatorriari behiratzean beharra sentitzen. Horban, pixkat guztiontatik hasi ginen martxan, gazteon osasun mentala inguruan oso hartzen. Bai. Gustako ditzen azaltzea pixkat, proiektuan nundin orakoak, pixkat hasieran eman genionetik, pixkat bukaeraino ze garapen izan duen. Dinamika abiarazteko, lehenengo, ernaiko kideo ginala lan talde hortan, baino baita proiektu aurrea eamateko interesa, ardura hartzeko presteon, hainbat parte hartzaile ezberdin ere batu zian gure talde hontara proiektu honi hasiera emateko asmoz. Hainbat fase ezberdinetan banatu genuen dinamika hau, lehenik kanpaina batekin hasiz, eta ondoren galdetegi batekin segiz. Kanpaina, pixkat sozializazio honetan, iritu ditzegon idea hona, pixkat izen propio bat, gure lelo bat sortzia izan zala ez gara kristalezkoak izenekoa, eta gore hainbat bideo zabaltzen hasi ginen, sare sozialitatikan, usulko gazteria kasu honetan interpelatzeko asmotan. Bai kontuatu ginela, Moskeo kanpaina abiatutakoan, eta pixkat lelo honek, nahikotxo funtzionatu zigula, eta bai izan ginela gai jende ezberdinan gana iritsi, eta talde hortan ez ginen jendiaz gain,
gazte ezberdinen gara bai iritsi ginela, eta bai sortu genula jakin min o interes espeziala haiman gaztiengan proiektuakiko. Orduan, galdetegia komentatutena, zan, herriko gaztiek osasun mentalai behira azkenen dazkaun kezkako ikuste ditugun arazo sortzaile nagusik identifikatzeko, eta bai eman geliola, saiatu ginean aliketa edapen zabalena ematen, ziratik gazteri parte hartzaile bat bultzatuz, azkenen interes mailak neurtzeko oso interesgarria zalako, eta garrantzitsua gutzako aliketa erantzun gehien lortzia. Orduan, galdetegiko emaitzak bildu ondoren, herriko gaztien interesguniak identifikatutatzen eman genitun, eta bertatikan, seginan, hausnarketa saio ezberdinak definitzen, gero ondoren, elkarren artean landu alizateko. Orduan, adibide bezala, gaztion artean kezka nagusitzatu, ateazian gaitakoak, bai izan ziala antxetatia, harreman eredu, kontsumoak, edo bizi, lan, edo ikasketa baldintzak diana bezalakoa. Argi genekan, eta haure garrantzitsua zen proiektuakin, saio bakoitzak azkenen bere beharren arabera formatu ezberdin bat hartuko zula, eta jende ezberdin bat biltzeko funtzio bat bete nahi genula. Etzan helburua lantalde finko baten itxitagatzia, azkenen interesunen araberako parte hartze puntual bat, eta ekarpen zabalak bildu nahi genitun. Formatu eta zitzeiten nahi nahiz esateako sexualitatea lantzeko apustuen genunen, bai erabaki genula saio ez misto batzutan izango ziala lanketa, justo honekin nabaritze genulako igual, modu seguro intimo batian lantzeko biharra eskatze zigula. Baina bestetikan harreman ereduk lantzeko erabaki genunen, bai izan zala diez, formatu misto baten, nun denak ibile ginean elkarrekin hausnartzen. Orduan, saioak iten jungeala, hausnarketa ezberdinak biltzen junala, bai gauza askotaz kontuatu gehala, baina asko esateakin adibidez oso baliagarria iruditzen gauza bat izan zen, pixkat kontuatzea eta perspektiba aldetikan, aritzek komentatu honakin batea, ikustia zure bibentzik igual partekatzen izan momentun, zure arazuen kausa partekatuak izan ditzakezula ondokoakin, pixkat jatorri komun batetikan etor daitezkela arazo horiek, eta bai izan zala oso interesgarria ikustia denok batean olazte ginean igual arazo horien errua benetan identifikatzen. Batez ere bai, esategunen, norbeak arazo bat dakala notatzen honean askotan igual joera norbere arazo gauza individual eta propio bat bezala ulertzen dela, eta oso interesgarria izan da pixkat honekin balio izan digulako atiak irikitzea osasun mentalan problematikai, pixkat beste perspektiba batetik behiratu eta bare bai arazoak modu diferente baten ulertzen hasteko. Orduan, ja bukatzen juteko saioetan bildutako ideia hauekin eta gure betiko proiekt bi urtetako zebat izan da, prozesu bat, bi urtetan eman duen dinamika bat. Orduan hasieran bai finkatu genula helburu bat, nun bukaeran Usurbilko gaztion, osasun psikosozialan diagnosia eta dena biltzezun txosten bat nahi genunin, azkenen gauzak aldatzen diguteia eta ez gea iritsi txosten horietea, baina bai definitu deulan gure marko teoriko propio bat. Honekin azkenen hainbat bilerat gero marko teoriko hau finkatuta bai zabaldu genula sare sozialetatikan eta irakurketa modun de bai, baina proiektu orduan bai izan dela gutzako baliogarria marko hau sortzeko eta batez hausnarketa oso ezberdinetatikan elikauta eta lehen aipatuten bezala osasun mentalan problematikai beste perspektiba batetikan behiratzeko aukera izan deulako. Orduan, modu kolektibo baten hausnarketak partekatzea izan dela esango dugu, esate dugu punto klabea izan dela proiektuakin, eta begira komunitarioa nagusitzearen bila zea hortan, proiektuak azkenen bai izan dula zer esan handia. Gako formatuan ondorio batzuk aipatu duen guzti honetatik alde batetik klabe izan dutala marko liberal bat genukala identifikatzetik marko komunitario batean pentsatzen hasi eta gure hausnarketa espazio kolektibo horietan horrek zer eragin zeukan ikustia. Zaintzaren dimentsio kolektiboek nola baitera kontzientzia hartzatik hausnarketa espazio horiek nora eraldatzen zituzten ikusi eta konturatzea. Orduan, ni eta nire arazoetaz hitz egiten hasi eta gu eta gure arazoetaz hitz egitea pasatzea.
Bigarrenik, komunitatetik olako dinamika bat, olako dinamika herrigile bat sustatziak, ze potentzialitate eta irismen gaitasun eman zigun, 10 gazte, baina gehiago igual garatu ezberdinetan ibilitzean parte hartzen, kezkatik eta erantzukizun komunitariotik, eta horre segulago potentzialitatea daukala uste dugu. Eta hirugarrenik, uste duenetan lortu genuela, gazteon osasun mental egoera txarroren, ikuskera esentzialista hori edo berezkotasunekin lotutako ikuskera hori pixkatxo bat zalantzan jarri, eta errora jo, kritika estrukturalago batzukin, eta gazterian garen marko berri hori sozializatzea. Orduan pixan egin una bizatea, gazteok ere herri zaintzaile eta bonorabidean, gure ondarralia jartzeko daukan, konpromezu horren erakusten.